igual gauza bakar bat. Baina ez da nirea, ez badarila emamangan ikusi izan dutena. Lehen aipatu izan dut, bilurra ikusi izan dudala. Baina esango nuke gorrotorik ez dutela ikusi. Eta hori momentu horretan nintzen enteretan, ez? Osa, ume bat nintzen eta baina hostien, apur bat aztertu eskero, ez tozti esekule gorrotogaz berbain, ez? Da pasa izan dabe, pasatakuek, ez? Baina, bueno, eurek pentsetan dut eindakoa, erabakitakoa, einebiela, edo uste hori eukien, mintzat, alik eta hoberen. Eta alik eta hoberen euren bizimodua aurrera atara eta euren ideologiari heldu, ez? Eta inor kaltetu nahi barik. Hori da apur bat. Nik bintzat hori ikusi izan dut etxien, ez? Eta, bueno, uste dut merezi dagoela esatea.